Naiz irratian, bigarren kafea. Mila 1957ko martxoaren 8an industria iraultza bete-betean zegoela New Yorkeko kaleetan manifestazio egin zuten ehungintzaren sektoreko emakumeengatik. Lan baldintzak gogorrak salatzeko erabili zuten ausardiarengatik. 1977ko martxoaren 8an Euskal Herrian, Bilbon, munduko emakume danen borrokarekin elkartasuna lelopean elkartu ziren 700 emakumeengatik, aitzindariak izan zirelako. Egun hartan, Gasteizen kalera atera nahi zuten, baina ezin izan zuten emakumeengatik. Gaur, manifestazioetara joan nahi duten eta hainbat arrazoiengatik ezingo duten emakume guztiengatik. Gure ahotsak beraien bozgorailua izan behar dutelako. Gerran dauden 76 herrialdeetan bizi diren guztiengatik. Azkeneko astean, Ukraina eta Errusiaren arteko gatazkaren ondorioz, ukrainar pornoa bilaketek gore egin dutelako. Gaurko bilaketa duela 12 egun baino 27 aldiz handiagoa delako. Gizon askok emakume zaur
Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon berriro guztioi badirudi teknologiak ez diula zuekin konektatzen lagundu nahi, baina saiakera berria egingo dugu arratsaldeko 4 berriro bailiran. Mila 1957ko martxoaren 8an industria iraultza bete-betean zegoela New Yorkeko kaleetan manifestazioa egin zuten ehungintzaren sektoreko emakumeengatik. Lan baldintzak gogorrak salatzeko erabili zuten ausardiarengatik. 1977ko martxoaren 8an Euskal Herrian, Bilbon, munduko emakume danain borrokarekin elkartasuna lelopean elkartu ziren 700 emakumeengatik. Aitzindariak izan zielako. Egun hartan, Gasteizen kalera atera nahi zuten, baina ezin izan zuten emakumeengatik. Gaur, manifestazioetara joan nahi duten eta hainbat arrazoiengatik ezingo duten emakume guztiengatik. Gure ahotsak beraien bozgorailua izan behar duelako. Gerran dauden 75 herrialdeetan bizi diren emakume guztiengatik. Azkeneko astean, Ukraina eta Rusia arteko gatazkaren ondorioz, ukrainar pornoa bilaketak gora egin duelako. Gaurko bilaketa duela 12 egun baino 27 aldiz handiagoa delako. Gizon askok emakume zaurgarrienetan plazera topatzen dutelako. Poloniako tren eta autobus geltokietan, ukrainar ama ieslarientzako aur kotxeak uzten dituzten emakume poloniarrengatik, herrialde ezberdinetako amen arteko aizpatasunarengatik. Edukiontzi gisa erabiltzen dituzten emakumeengatik, gestazio subrogatua aurrerakuntza gisa saldu nahi digutelako, eufemismo bat besterik ez delako. Ama izan nahi ez dutenengatik, nahi eta ezin dutenengatik, izan zirenengatik, amatasun mota desberdin guztiengatik. Si eres tan valiente, préstame tu vientre. Ven a los hijos que tengan tus hermanas. Déjame que beba un poco de tu sangre. Urtero 600.000 eta 800.000 pertsona inguruk zeharkatzen dituztelako nazioarteko mugak salerosketaren biktima gisa. Sexu esklabotza horren 188 emakumeak eta neska gazteak direlako. Horietatik 130 baino gehiago adingabeak direlako. Datuak etxigarriak direlako. Emakunderen datuen arabera aurrak zaintzeko eszedentzia hartzen dutenen 185,3 emakumeak direlako. Eta beste senideak zaintzeko eszedentzia hartzen dutenen 182,2 emakumeak direlako. Zuengandik jaso ditut horixe da maitasuna, borrokatzeko indarra ta emaiteko gaitasuna. Kalkuluen arabera, Euskal Autonomia Erkidegoko barne produktu gordinaren 132 emakumek doain eginiko etxeko lanetik datorrelako, eta datu hau ez delako apenas aldatu azken 20 urteetan. Gizon batek ordainsaririk gabe egiten duen lanordu bakoitzeko emakume batek 7 ordu terdi egiten dituelako. Emakume eta gizonen arteko soldata arrakalarengatik, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian 7.573,03 eurokoa delako. Pentsiodunen soldata arrakala 135koa delako. Emakume batek 88 egun gehiago egin behar dituelako lan gizon batek beste irabazteko. Gaurko egunarekin, etekin ekonomikoak lortzeko aprobetxatuko duten instituzio publiko zein pribatu asko daudelako. Porque mi cuerpo me pertenece, yo decido de mi tiempo como quiero y donde quiero. Independiente yo nací, independiente decidí. Yo no camino detrás de ti, yo camino de la para ti. Tú no me vas a humillar, tú no me vas a gritar. Tú no me vas a someter, tú no me vas a golpear. Tú no me vas a denigrar. 2022ko martxoan oraindik berdintasun lege baten beharra eztabaidatzen ari garelako. Lege hori hankamotz geratzen delako, besteak beste, zaintza ez duelako erdigunean jartzen.
Hamarkadak igaroko direlako legeak izan da ere babestuak sentitu alizateko. Barakaldo eta Tolosako talde bortxaketen biktimengatik eta euren ingurukoengatik. Duela 10 egun Gasteizen bere bikotekide ohiak erasotu zuen emakumearengatik. Otsailean, etxean erasotu zuten emakume hondarrabiarrarengatik eta beste sexu eraso eta indarkeria matxistaren biktima diren emakume guztiengatik. Pero no calculó, nunca pensó que un día una mujer sobreviviera a su agresión, dejarse de ser víctima tomando la cerilla y el bidón. Él no esperaba su venganza y se quemó, se quemó. Gertatzen zaigunaren erantzukizuna gurea dela esaten digutelako, eta ez erasotzen dutenena. Atzartean giltzak eramaten ditugun aldi bakoitzeko. Ilea aske uzten dugun aldi bakoitzeko. Etxeko atarira osorik iristeak garaipena bat dela sentitzen dugun bakoitzeko. Emakume izena daramaten kaleetan ere ez ditugulako gure sentitzen. 15 eta 49 urte bitarteko emakumeen laurden batek baino gehiagok bikotekidearen indarkeria jasan duelako noizbait. Eta datu hori ziurrenik asko saltuagoa delako. Indarkeria matxisten biktimek egia, babesa, ordaina eta justizia merezi dutelako. Sexu indarkeria gure gorputzen jabekuntza patriarkalaren adierazpena delako. Gaur, plazetan emakume izateagatik hil dituzten emakume guztiak falta zaizkigulako. Legedi berriak idatziko dituta zaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten nauzunetan. Aginteak men egiten dizunetan. Ines Osinagak dion moduan, ez dugulako gure aizpekin lehiatu nahi. Maskulinotasun bortitzak normalizatzen duen imaginario kolektiboa areagotzen dutelako. Indarkeriarik gabeko bizitza bat nahi dugulako. Guretzat, munduko emakume guztientzat. Indarkeria patriarkalak emakume guztiak erasotzen dituelako. Baina ez digulako guztiei maila berean eragiten eta hortaz kontziente garelako. Ustelduko zaitu libratzen zaituzten kartzeletan, amaitu da eliza, luzeegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre. Elkarrateratzeko deialdi ugari ditugu gaur Euskal Herrian, Baionan 6etan Merkatu plazan, Bilbon 7:00 Jesusen bihotzetik abiatuta eta Donostian ordu berean 7:00 Antigoko tuneletik. Gasteizen 7:00 San Anton plazatik, Iruñean 8:00 Antonionitik. Hauexek hiriburuetako deialdiak, baina beste herri eta lurraldetan ere egingo dira noski. Batzuk aipatze aldera, Lesakan 8:00 izango da, eta Arbizun 7:00. Zigoitian 7:00 Sarriako bidegurutzean, Mainarian 7:00 Herriko plazan, Bermeon 6:30 Goiko plazatik. Eta 7:00 eskualde mailako manifestazioa egongo da Ordizian, asteasunaldin aldiz 6:40 plazan. Begiratu zuen herrietako erakunde feministen sare sozialak, ziur informazioa topatuko duzuela. Arrazoi hauek guztiengatik emakumeen nazioarteko eguna aldarrikatzen jarraituko dugu. Gaur, plazak, kaleak eta txokorik txikienak borroka feministaz beteko ditugu. Emakumeak zapaltzen dituen sistemari aurre egin nahi diogulako. Gaur martxoak 8 ditu, asteartea da eta emakumeen nazioarteko eguna da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Jon Andreok, Julen Goikoetxea hor begozu, arratsaldean. Arratsaldeon. Zuekin, Goiuri Ezeiza Arandia, arratsaldeon. Ez daukat potota turutetarako. Eta izketan ari zaizuena Uinigo Asensio Lurbide. Gaur, bigarren kafeak 353 du arratsaldeak, zoritxarrez berandu gabiltza. 4:25 minutu, martxoak berriz, 8. argi utzi dugun bezalaxe eta esandakoa. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera.
saiatzen banaz, niretzat egiten dut, zuretzako zuk pentsatzen dozu moduan. Emakumean alta libre bizi nahi dut. 4:26 eta esan bezala gaur arazo teknologikoak medio berandu xamar gabiltza hartzen bigarren kafe hau, baina hartuko dugu zuekin eta laizter gurean aurkeztuko dizkizu egun gonbidatuekin, baina lehenago maite duten tartean murgildu behar dugu eta Julen Goikoetxeari galdetu dariot, zein den bere maite duta. Bueno, gaurkoan maite ez dut batekin nator, gaur goizean irakurri dudan albiste bat izan da eta hausnarketatxo bat eragin arazi didana, alor askotan gauza asko dauzkagu oraindik ere egiteko, gaurko egunaren aldarrikapen nagusietakoa da, baina Iruñan gertatu den gauza bat, 59 urteko emakume itxu bat, lanetan ari zirela arketa tapa bat zabalik zegoela, bera itxua ez du ikusi, eta bertar erori da, eta zauri larriak izan ditu, ospitalera eraman dute, eta horren inguruan, alor horretan oraindik gauza asko daudela egiteko, ez? Eraban normaltzat jotzen ditugun egoeren aurrean, oraindik ere hainbat pertsona azten zaizkigula, eta beharrezko babes neurriak eta zitugu hartzen, eta horixe karri du gaurkoan. Sexy ere bai, zergatik eroso sentitzen naiz, baina horrek ez dotzu eskubiderik emoten, eroso sentitzen naiz. Zu anigo Juri? Zu. Nik maite dut gaurko sarrera, eta ia egunero bezala Goiuri zizarandiak idatzi duen sarrera, baina bai, bereziki ederra iruditu zait, beste askotan ere alaxe iruditzen zait, baina bai, gaurkoa bereziki. Sua. Eroso sentitzen da. Nik maite dut ez. Zea raroa, Gaurko egunarekin beti gertatzen zait, eguneko momentuaren batean oso pozik nagoela eta unkituta, emakumeen eguna delako eta ikusten ditu delako keinu oso politak, baina beste momentu askotan aserretu edo tristetu egiten naiz. Eta ari nintzen sare sozialak begiratzen, kuxkuxatzen, eta gaur goizetik ikusi ditut, bapatean borobiltxo gehienak moreak ziren, eta ez dakit, realaren eskudua gaur morea da, ez dakit egunkarirena gaur morea, eta denak joan dira aldatzen, eta ez dakit marka batzuekin bat dator, eta ondo iruditzen zait, baina ikusi dudanean Pornhub, pornografia webguneak aldatu duela bere logoa, eta jarri duela morea, eta emakumeen ikurrarekin gaur emakumearen eguna delako, eske paragura sartzen zait negarrez egiteagatik. Osea, hoi bai dela purple washing letra larriz eta Arial 100 tamainan ze izugarria iruditzen zait. Ber, pixka bat konstiente izan behartzea. Bakoitza zer garen, ez? Eta zu Pornhub, etzara feminista eta etzara inoiz izango. Mesedez. Edo zerkeztuela balio. Itxurakeriarik ez. Etzarela beste egiten ari, ez esan baietz, ez esan baietz, ez esan baietz. Belako taldeko Kris eta Izarok osatutako Libre berri honekin abiatuko dugu saioa eta segituan aurkeztuko dizkizuegu gure gaurko bilen gonbidatuak. Aritu behar dugu emakumearen eta pandemiaren inguruan, baina artearen ikuspegitik. Aginteak egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen, izango naizkemen. Ukitzen den gorputz oro, mintzen den bihotz oro da nirea. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan. Amaitu da eiza, luzeegia da zure krimenen geriza. Bizina
Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Princesa Rosak zeharo nazkatzen nauten maitasun kantuak isiru behin eta sartzazu gainuri txuloan ez balunan duzu aspertu nahi eman mutxu hauan esaidazu ez jarraitzeko arrazoi bakar bat Gaur bertan Tolosako Aranburu jauregian estreinatu dute edo abiatu dute, aurkeztu dute hain zuzen ere emakumeak eta pandemia izeneko erakusketa. Empoder arte hitzjokua eginik nazioarteko emakume artisten elkarteak aurkeztu du eta bertan izan dira kidetako batzuk eta baita artista gonbidatuak ere abiatu dute, hausnarketarako tarte izan da. Eta izenburuak erraz pentsarazi dezaken bezala, bai, pandemia eta emakumeak dira noski protagonistak, baina pandemiak berak nola areagotu duen emakume eta aur neskak bizi duten, euren sexuagatik bizi duten diskriminazioa, da erakusketaren ardatzetako bat, baina artea askea den bezalaxe, erakusketak berak ere hausnarketa aske askotarako tartea uzten du. Ei, txikito, zaude lasai, zer uste zenuen ba. Gure gizartearen rol sexistetan oinarrituta emakume edo gizon izateagatik, bizi dugun pandemia, sanitario, gizarte pandemia eta ekonomiko honek nola desberdin eragiten digun, salatzeko, 53 emakume artistek, hainbat arte plastikoen, ikusentzunezkoen, eta beste alorretako lanabesak erramintak baliatzen dituzte, esan da bezala osnartzeko eta salaketa gordina ere egiteko noski. Sara Beiztegi, Pepa Santamaria, Estefanio Campos eta Miren Atxaga dira komisaria lanetan eta gurekin dugu Miren bera, taldeko enpoderarteko kidere badena, eta eurekin batera erakusketa honetan diren hainbat artista gonbidatuetako batean, gainera klaseak edo galdoarazi dizkiogu eta eskertu barri dugu guretzat tarte hartu bakarrik ez tartea egin izana Arantza Munita Irisarri. Arantza eta Miren Atxagarne du ditugu gurekin esan da bezala, biei ongi etorri eta eskerrik asko, bigarren kafera hurbiltzatik. Kaixo. Hurbildu mikrora beldurri gabe hori bai eskatuko dizuet, bestela nekez entzengo zaituztego. Aipatu ditut segundu bat, kamera ajustatuko du, bestela zaituzet ikusten eta ikusi gabe entrevistat egiten, gauza nahiko nekeza da. Aipatu ditut ardatzetako batzuk, Miren, eta esan dut, arte sormena bezain askea dela azkenean hausnarketa, baina hausnarketaren hildo batzuk erakusketa honetan behintzat nahiko argi daude. Guk sarreran aipatu ditugu, hainbat datu, zaintzari dagozkionak, pandemiak horrelako lan ikustezin horietan sortu dituen gainpresioaren ingurukoak, eta beste batzuk gaur goizean aurkezpenan ere aipatu dituzuenak, baizuk eta bai Sara Beiztegik, eta uste dut hildo horietan dabiela erakusketa, ezta? Bai. Zuek esan duzuen ondoren, ez dakatze falta zaitan nire esateko. Baina, gu normalen esaten dugu, berez rolak oso desorekatuta daudela, ze lehen komentatu duzue, hitzein duzue zaintzari buruz, eta orduan, berez, gakoa da, zaintza beti emakumeon gain jartzen dela, ez? Bai zaintza formala eta bai zaintza informala.
Eta orduan zaintza formaletan, pues badakizu, osasungintza, ongizate mua, lan soziala, garbiketa eta bar, 170 baino gehiago direla langileen artean emakumeek, eta orduan normalean okerren ordaindutako lanbideak eta prekarionak, bai. Eta gero lan informaletan ere, etxeko lanak eta menpekoen zaintza eta bar, esaten dutenez, guk sartzen ditugula gizonek halako 3 aldiz denbora gehiago horrelako lanetan. Bai, eta orduan dago rolen desoreka handia, zeberez lanen lehendabiziko lerroan gu gaude, 70 baino gehiago, 170 baino gehiago, baina erabaki organoetan, Organización Mundial de la Salud delakoan adibidez, 20% ez dakit emakumeak iristen diren. Eta, klaro, hori gero gauzak eta neurriak planteatzeko momentuan, adibidez, konfinamentua ezarri zigutenean, egin zen nolabaiteko tabula rasa, faktore ekonomiko eta genero perspektibari gabe, ezer rentu gabe, ezer orduan badakigu ze gertatu zen, Ze konfinamentoan bertan, adibidez, alde batetik ekonomia urratuak eta ziurgabetasunak sortzen zituen tensio asko, eta gainera, konfinamentu gogor hartan, alkohola, beste droga batzuk eta pornoak, lehen komentatu duzu zerbait pornoari buruz, pornoak, konsumoa areagotu egin zen pilo bat. Honek egin zuen koktel bat eta indarkeria bere hartan atera zen, bai indarkeria sexuala, psikologiko eta fisikoa, eta bitartean denok isolamentuan, eta orduan, klaro, pairatzaileak batez ere emakumeak. Bideo diez jarraitzen gaituztenek ikusten dituzte, Gargoizean hautatu ditugun edo lapurtu ditugun iruditako batzuk, baina gaur abiatzerakoan miren atxagak esan du, ezertan hasi aurretik, nik hemen zertzela batzuk emango dizkizuet, erakutsiko dizuet, eta arantzere gurekin etorri da, bisita gidatu horretan, bakoitzak zuen lana aurkezen zenuten, baina esan du mirenek arantza, gomendatzen dizuet guztioi, gaurkoa eta gero, beste egun batean, lasai, presarik gabe, eta hau dena experimentatzea, zuztute behar dela, esperientzia personal hori, horrelako erakusketa batean, arratsaldean berri orantza, eta uste dut, baduela hortik behar erakusketa honek, erakusketa oso gordina, oso potente indarra handikoa, eta ez dela, gaur erakusketan, energia oso polita zegoen, bertan emakume sortzaile pilo bat zinaten, baina behar duela ez bigarren biztazo bat lan honek guztiak, gero hitz egingo duzu horiaz konkretuki, baina erakusketak berak akaso ez zalantza. Bigarrena, hirugarrena eta laugarrena. Lasai ikusi, lasai irakurri, altzen diran txartelak, eta barneratu zer ikusten eta parte. Bakoitzak zezetitzen duen. Urbildu pixkat gehiago mikrorantza, aurkiarekin edo zaurrerun zetorri. Igual bai. Eta beldurri gabe urbildu, eta mikroare pixkat mailan oraindik gertuago jarrazak ezu, eta bestela moztuko zaigu horretxe. Behar duela, ez bigarren, hirugarren. Eta laugarren, bai. Eta lasai ikusi, eta lasai irakurri, eta lasai sentitu, baita ere, zeren ikuspuntu diferentea dira ere bat. 40 zenbat esan dezu gerala. 53. 53 puntu desberdin ikusteko gauzak hasik. Batzuk gertuagokoak, besteak nazioartekoak, denetari dago erakusketa hontan, miren, denek elkar ezagutzeko aukerarik ez, baina egia da hor badagoela, ez dagoeneko energia elkarreko bat, energia komun bat, eta zuek empoderartetik ere hori bultzatzen duzuela, ez lehengo jurik aipatu du, ez nazioarteko amen arteko aizpatasuna, hemen badago nazioarteko emakume artisten arteko aizpatasuna ere ez. Bai, eta zuk komentatu duzu 53 hor gaudela, baina bez 54 gara, baina Kolonbiako obra bat bidean dago, toka utzi diogu pixka bazterrean, zen bestela ezin zen, atzo, ailegatu behar zen, baina oraindik ez da iritsi. Orduan, gure elkartean jendea dago, gehien bat dira estatukoak, badira katalanak, Madrilaldeko batzuk, Gaztela eta Andaluziakoak, baina gero dago Mexikoko bat, Kolonbiakoren bat, gero dago Suediako beste bat, Alemania, Dinamarka, bai. Eta Euskal Herrian hasi gara nahiko indartsu. Ze oso denbora gutxin, desente gaude oren, 10 bat edo.
Bueno, hainbat sortzaile euskaldune izan zarete bertan, Arantza gurekin dugu. Beste sortzaile batzui ere hartu dizkiegu, lapurtu dizkiegu hitz batzuk euren lanen inguruan. Baina Arantza zuk zure orkesterakoan esan duzu, ez dago hemen asko esateko. Ez zenuelako nahi akaso lanak gehiegi razionalizatu, ezta? Baina zurrunbilo baten bueltan ibili zara, pandemia eta emakumeak sortzen dizun hausnarketa hortatik edo. Bai, zurrunbilo batean, eta jarraitzen dut zurrunbilo horren barruan, zeren aurreneko denboraldia itxia ongineanen gauz bat izan zen, eta gerokoa, erabat, uste, ez dakit okerragoa, baina ubea desde lo ez da. Eta bueno, ikusten nahi geha gerokoak ez dirala oso horren barruan nago, egia zen. Eta nire eskultura esaten nuen, argia ikusten da, baina ez dakit ikusten da, nahi dut ikusi, ez da erresa. Eta orain ja Ukrainiako historia honekin, ez dakit dana batean egin da dagoen, edo ez dakit, baina zaila da, irteara bat ikustea egia zen. Aipatu dituzuzuk horre zertzelada batzuk lan hori ulertzerakoan, gaur hainbat sortzaileekin hizketan esaten zidaten, eta bueno, mirenek ere badu bere lana hor, sortzaile zaren horrian orain galdetuko dizugu, zaila dela batzutan ez, muga jartzea noraino kontatu nahi eta noraino utzi nahi aske ikuslearen interpretazio ez? Bai, esan dizuet gainez, obra aurkeztuetenean, obra hori ez da oraingo egin da zeren denborakin, zeramika behar du denbora bat eta eneuken denbora. Obra hori eginda zegoen lehendikan, baina, bueno, pixka bat zer ikusi dauke, da eskudo moduko defentsa bat bezala, zure izana gorde pixkatuko behar duzu, baina iriki hori eta argi hori hor dago laguntzeko, aurre ateratzeko, bat egiteko beste emakumekin eta pixkat hori. Emakumea bere osotasunean miren zeharkatzen duela esan daiteke erakusketak, ze erakusketan bertan ikus daitezke pandemia honek erakutsi dituen gordintasunetatik denak ia batzuk oso esplizitu eta gogorrak, violentziari dagozkionak, violentzia fisiko gordinari dagozkionak, beste askotan oharkabean doan violentzia sutil eta leun horretan, ez? Baina orokorrean denetarik ikusteko eta den azpimarratzeko aukera ematen du erakusketak, ez? Bai, eta badaude horretaz aparte ere pertsona batzuen bizipen pertsonalak. Hor dago, oroitzen ari naiz orain, Extremadurako Carmen Palop, oso artista ikusi beharrekoa. Eta horrek adibidez, komentatzen du, bera eta bere botekidea, ez dakit zenbat kilometrotan zeudela, eta ari baten bitarte ziturikatzen du haren hilbilbidea, eta bueno, oso interesgarria da. Osea, esan nahi dut, batzuk igual indarkeriarena eta oso esplizito aurkeztu dugula nik adibidez, baina horrek beste bizipen bat. Goazen zure lan hortara, Miren Atxaga bereziki argazkilaria da, sortzailea, argazkiaren bitartez irudikatu nahi izan duzu hori, eta argazkia, zu kontatu diguzu, errepresentazio bada, baina oso errepresentazio gogorra da, musuko bat tarteko pandemiak eta etxeratzeek violentzia hori areagotu egin dutelako, eta hori zoritxarrez eztabaida ezina da. Eta errekreazio hortan ikusten da, ez, askatasun eza hori, violentzia bitartez ezin arnas hartu, ezin kaleratera hori, ez egin nolako izan den sorkuntzaren prozesu hori, nondik nora landu duzun argazkia. Da, gutxi gora bera orain komentatu duzuna, baina esan zutenean, konfinamentua, pentsatu nuen lehendabiziko gauza, zenbat eta zenbat jende, zenbat emakumek jasoko duten, hau eta askoz ez gehiago. Eta gainera isolamenduan inor enteratu gabe, eta bar. Eta orduan, nik rekreazio bat egin nuen, eta imaginatu, Andre bat itota dagoela bere tratu txarre mailarekin etxean 24 ordutan, eta gainera gainontzeko parresioekin, eta orduan esaten du, zaborra botatzea noa, ogitara noa, baina arnazgune bila azken finean, musuko hartuta, eta tratu txarre mailak esaten dio, zu ezoa, signora. Eta, karo, orduan hasten dena. Hori, rekreazio bat da, baina zoritxarrez uste dut realitatea asko sareago duela.
Gaur han zirenetako batzuk esaten zuten, hau, atera bar duzue Euskal Herritik kanpo nazioartera, beste batzuk Nisago iburu berak esaten hau, ikastetxeetara eraman behar dago, ikastetxeak ekarri behar dira ona, ze hor dago lantzeko unea, hortik hasi behar dugu, gero jarrerak aldatzea oso zaila da. Bueno, abia puntua behintzat, bada ilusuz gainezka egiten duen erakusketa batena arantza, gero bai, nahi ditu gauzak atzerrira jo, gauzak egin. Bueno, momentuz, abia puntu hause da, Tolosako Aranburu Jauregian zarete, ez da gutxi, eta erakusketa, benetan, gozatzeko modukoa ez dut esango, bizitzeko modukoa da. Ze gozatu, erakusketa gogorra da, gauzak diren bezala. Baina badago hor, norberak lanketa bat egiteko, eta atetik sartzen dena eta ateratzen dena pertsona bera izatea oso zaila izango da. Bai, arrazoi guztia duzu. Eta atentzioa askokin ikusi behar gainea, eta bai, osea, begirada oso irikiekin ikusi behar da, eta sentituen behar da, ustez gehien bat. Eta bai, errealitate asko egin dira, egon dira, ni ez naiz horrela sentitu, momentu, ez da ezertarako, ni beste modu baten ibili nintzen, lan talde bat egin zan Tolosan, momentu hartan, eta, bueno, zutani ezagutuko dezutea kaso, zutani barruan egon nintzen, beste begirada bat naukenik, orduan, baina begirada asko daude, hori ez da hor ikusten, baina hori hor dago. Beste ez bakarrik emakumek, orokorren, beste jendea ere egontzen larri, baina, bueno, kasu honetan emakumeen asuntoa, bai, ikusin behar da ondo, ikusketa hori. Artista batzuk euren bizipenetatik, beste batzuk inguruan gertatutako bizipenetatik ere, Txitxi Orbegozo sortzailearekin ere izan gara, eta kontatu digu, nondik nora, bere sorkuntzaren edo inspirazioa edo nondik edan duen. Nere obrak normalen izatea, tokiako eginda. Ze nere sentimena, naiz eta gai berdina, toki desberdinen izan ere, gustatzen zait berri leitzea, tokian tokiko, ez? Eta oraingoan ingurun badauzkat emakume batzuk maltratatuak izan dakoak, momentu hortan eskerrak ez zeuden beren, como se con su maltratador, pero lo primero que me vino a la cabeza dice, a estas pobres mujeres que les van a encerrar en casa con el tigre dentro de una jaula, eta ezin aldein zure erasotzailengatik, ez? Da gainea, hainbeste denbora egon geha barrun, zauri fisikoak ere ikusi estia egin, ezin kontatu, porque hoi gordeta, denborak eraman inditu. Baino emozionalki utzi gaitu, etxasun Kristo. Bai, emakumeak, bai, bere seme alabak ikusitakoa, zenbait etxetan ze ikusiko ez, zer estan ikusiko ez. Eta gero, esango nuke ere, jende asko, edan iteu egunero, etxeajun baino leno, zenbeten loke haga falta, etxeajun baino leno, guzti hori falta ere, zenbait mono edo abstinentziak ere bizitu dira etxe barrun. Hostia, ezin dut imaginatu, uste temendik pelikulak eta denateako hiela. Hoxe kontatu dugu Txitxik, Arantxa Orbegozok, zoritxarrez denakola osorik ezingo ditugu entzun, eta mozten joango naiz, gaur, entrevistatu ditugun lau artistengan ere entzuteko. Miren González Goikoetxearekin ere izan gara, eta ark uste dut oso pauso ausarte amanduela sorkuntza horretan, bera oso ondo sentitzen zen, pauso horrekin, baina bere lanak sontxitu, ez? Bere lanak birsortu ditu, baina hortarako oleoak hartu, zati txikitan moztu, eta, gari baten kolaxetik, orain beste lanketa batzutatik, sortu ditu, erakusketa ontara ere lan hau ekarri, eta egia esan lan ederra erakutsi dugu. Bale, aspaldi esango nuke, duela Damakit proiektu honekin 6 urte, beraz, aspaldi duela 4 urte edo, nengoen lanean baino kolas bidimensionalakin. Eta, prozesuan eta estudioan gauzak berria probatzen, eta, bauzkanan nire lanen lientzoen zatitxo batzuk. Eta orduan, akin hasi izan jolastean, moztu, pegatu, eta horrela, eta, handikan ikusi nun, emaitza oso potentea zala kontrastatzeko asko lenguai plastikoak irudi berbera batean. Justu nik nahi nuen lortu eta ez nuela igual lortzen, ez da ni nahi nuen modura kolas bidimensionalean, orduan lortu dute horrela kolas erreal bat eginez, ez da, beraz,
irudi hau hemen ikusten dezuna, dago beste kuadro askoren zatiekin osatua. Nere obraren parte handi bat transformatu egin dut, ni deitzen dio transformatzea, moztu du zati txikitan, zentimetro bat, bider zentimetro bat, gutxi gora bera, eta gero zati bakoitza dijoa hiltzatua taularen gainean, eta hola, lortzen dut konposizio tridimensional bat. Komposizio tridimensionala eta benetan ederra ikuspegi plastikotik ere, ze hori ere badu erakusketak Arantza eta segituan agurtuko zaitugu, ze badakigu gainera atzerapenerekin ibili gara gaur, arazo teknikoak medio agurtu behar zaitugula. Hori ere badu erakusketa bada, artea dago eta artearen plastizidadea eta edertasuna esango dugu, hor dagoela bere transformazio gaitasuna erakusketa gogorra da, baina gauza ederrak ikusteko aukerare badago, ezta? Hori izan dezakegu. Oso ederrak, benetan baietz, bai. Naiz eta gogorrak izan, ez dira itxusiak, ez dira atsegina dira ikusteko, orokorrean. Batzuk behintzat, bado ebezazu bortitzagoak direnak, baina... Bai, baina orokorrean ederra dira ikusteko. Gauza bat egingo dugu, Arantza Monita, agurtu egingo zaitugu, badakigulako eskolako kiliko lautzi dituzula eta eskertzen dizugu. Miren, zu beste pixkat geratuko zara gurekin, beste pareat artista ditugu entzuteko, eta agurtuko eskerrik asko zuri Arantza, eta barkatu, gaur berandu ibili eta zu ere presaka jarri izana. Venga, mila esker. Izan ondo. Badoa Arantza Monita eta, hementxe geratuko gara Miren Atxagarekin. Miren, ari gara artista batzuk entzuten, oraindik Idoia Losegi eta Nisa Goiburu entzungo ditugu. Gaur, hitz egin duzue multidisziplinaridadez, hitz egin duzue artean anistasunaz, eta, erakusketak ere hori biltzen du. Badago ikusentzunezkoa, badago argazkia, badago pintura, badago eskultura, badago instalaziotik, iaia alor guztiak jorratzen ditu erakusketak berak ere ez? Bai, normalean erakusketa anitzak egiten ditugu, multidisciplinarrak, baina beti tematikoak, gai baten inguruan, eta gai hori beti harremanetan dago emakumeen problematikarekin. Idoia Losegirekin ere izan gara, honek alambrea hautatu du, edo alambrearen bitartez sortutako figura, arnazestua, kartzela ezin aske izan hori irudikatzeko, eta arek ere kontatu digu nondik inspirazioa. Nire alde batetik, baldintza zen emakumea eta pandemia, baldintza edo gaia, ez? Orduan, niretzako obra hau ez da emakumea eta pandemiari buruz egindako lan bat bereziki. Bai da, baina ez bakarrik emakumea eta pandemiarentzako, baizik niretzako emakume honek gauza asko errepresentatzen ditu, ez? Esango nuke emakume desberdinei errepresentatzen diela hauei, ez? Emakume pandemiako gaian, adibidez, bere noa esaten da maltratadorearekin bizidan, erasotzailearekin bizidan emakumea izan daiteke, edo, adibidez, hemen lepoan daukan alambre horrek, itxota dagoen emakume bat, ez? Ez gaiari buru, gaiaren gatik, ez? Egon geha etxean sartuta, eta gaizki pasa dugu, eskenean ezin atera. Eta etxean sartuta egon garelako eta pandemiak emakumearekiko sortu duen itxolarri hori etxea bera delako Nisa Goiburuk ere hortik jo du. Alegia, itxialdian zehar sortutako marrazki batzuk bihurtu ditu edo kontzeptualizatu ditu etxe baten barruan, sariarekin ere pixkate nahaztu, harriak agertzen dira hor, akaso, ulertzen jarrita Miren izan daiteke Nisa Goiburun lanak gordinetako horietako bat, ez? Niretzako bai. Ze zuk ikusten baduzu ezer jakin gabe, baina berak adierazpenak ematen baldin baditu, hor daude harriak, berez, bere obra da etxetxo bat bezala, berez zintzilikatzen den soka edo lokarria, hori da teilatua balitz bezala, gero etxe barruan gertatzen dira beste egoera batzuk, eta azpi-azpian, berez, oinarrietan, daude beste soka batzuk harri batzukin. Eta orduan,
harri hoiek, berak esaten du, behin oso harrituta galditu zela beste erakusketa batean. Edo. Performance batean jaen. Bai, jaenen. Bueno, entzungo diogu nisaria, berze kontatzen digun, bai, eta gero aztertuko dugu Miren, bai. Zenegoen, eta, bueno, zin izen marrazkik egiten, zerien barra neuken, eta inon bat, zeitunon berdin, eta gero imagina guzik etortzen die banaka batin, eta beste etorri. Eta initunen, hoi bai, jarri nien bakoitzeri bere izena, esaten zieten nahi, pandemin pasatu de... Eta banaka egindako sorkuntza horietatik kontzeptualizatzera? Pandemin dituten gauza batzuk, ikusten detela, bozeto batzu die, bakarri, eta esan zin, bueno, erakutsiko diazu. Eta la erakutsi nion, etako ez nuken denborak nik ezer preparatzeko beste gauza batzukin. Eta, bueno, onartu zin ondo, eta bueno, gero etorri izan ja bukatzea obra. Pizka kontzeptuali, era bat eman diot, beste gorputza bat eman diot. Ez dako izartu ditut ja etxea, teiatua ikusten da, eta teiatun barrun, etxe askotan, ni pentsatzen dut oso giroa gogorra egon dela toki askotan, zergatikan ez gaude ohituta inbeste ordu pasatzen gainez bakoitzez, zuitu etxio bakoitzak barrundik ematen danakin. Eta, bueno, gero harriok da pixka bat representazioa hiltzena, islanen dau nola esaten da sarean bat harrik hiltzeko lapidazion ezin du izan, ez da oso txikik, ez da oso hondik harri batekin bakarrik hiltzeko. Bueno, kontzeptua bezain gogorra suertatzen da lana, behin ulertuta zehor badaude bai, etxe askotako emakumeek bizi ahal izan dituzten egoeren errepresentazioak hori dena etxe bate barruan kokatuta, eta etxe hortatik zintzilika, zaman modura, harri batzuk eta harri horiek miren, xariak edo legeak dion bezala, ezin dute ondiegiak izan, ez da txikigiak ere, ze heriotza motel mantendu behar da, eta hor paradoxa ere, edo metafora egiten du, askotan bizi diren egoera horiekin. Hau guztia, topa daiteke emakumeak eta pandemia erakusketa horretan, Miren esaten genuen bezala, oso alegoriatik eta oso lausoak izan daitezken representazioetatik, askoz esplizituago, askoz gogorrago, denoa topatzen da bertan, eta apirilera bitarte izango zarete Aranburu Jauregien, ezta? Bai, apirilaren 23 arte. Mendi galdetu entzule batek non dago Jauregi hori, Aranburu Jauregia, Tolosan udaletxetik oso gertu dago, errekaruntze joan da, eta nordaki entzuten ari zaizkigunen artean programatzaileak eta kultura arduradunak, eta balin badaude, apiriletik aurrera ere erakusketa hau ziur beste bat tokitan aurkezteko intentzio eta gogoa izango dutela, enpoder artetik, ez da zuen lehenengo erakusketa, bestelakoak ere egin dituzte bideak, eta honekin ere pentsatzen dut bide hori egitea Miren izango dela helburuetako bat ez. Egun normalean horrelako erakusketa handiak antolatzen ditugunean, gero itinerantzia planteatzen dugu, baina hori badakizu, osea, behin piztinara bota behar duzu, eta gero gauzak badatoz, o ez datoz, eta bueno, orain momentuz ezin dut ezarresan, espero dezagun itinerantzia bat izatea, ze hortik ari gara beste elkarrizketatan, baina momentuz ez daukate zer esaterik. Bueno, gustatuko litzaidak, itinerantzia majo egitea. Eta ziur gertatuko dela, akaso hor elkarteak, enpoderartek badu dagoeneko ibili bat, erakusketak zuen bizkarrean dagoeneko, eta esperientzia horretatik ere, harremanak, beste bide batzuk jorratu izanak, horrek akaso erratzen du zerbait Miren dagoeneko elkarteak badu beste indar bat, orokorrean edo? Bai. Azkeneko urteetan egin izan ditugu erakusketa handiak iaz egin genuen sorginena. Hemen orkestu genuen gainera? Bai. Eta horrek itineratzea izan zuen, hasi zen Donostian, gero honea etorri zen, gero Durango, gero Eibar, ibili zen Euskal Herria zehar desente, eta gero ia Madrid aldera pasada. Eta, bitartean orain Madrid aldean daukagu beste bat, La Sin Sombrero,
bai? Ez dakit ezagutzen duzu. Bai. Bueno, bai? Eta duela 2 urte edo egin genuen beste bat Beber Robados, Lapurdutako umeak, badakizue frankismo garaian, eta bueno, ia 80. hamarkada arte desagertu ziren ume batzuk, bai? Gero beste bat egin genuen salerosiak, zen, bai, eta horrek ere itinerantzi izan zuen, bueno, berez... Bidea egiten du bakoitza. Bai, eta gaiak ere, bueno, denak dira gai gogorrak, azkenean, empoderarte badelako ez emakume artisten elkarte bat, artea eta aldarrikapena eta militantzia hori ere presente duena, eta errebindikazio horietan, aldarrikapen horietan aritzen zarete, trafikadas ere, esklabitudaren inguruko lana, vientrez alkiler izenekoari izan zen duten, lehenera ipatu dugu, gestazio subrogatuaren eufemismoa, eta horrelako lanetan. Miren Atxaga, benetan opa dizuegu bide luzea egitea, oraingoa gozatzea, ze hurrengo hilabete terdi inguru honetan, Tolosako Aranburu Jauregien izango zarete, akaso ondoren Euskal Herriko beste hainbat txokotan ere ikusteko aukera izango duzu erakusketa hau, emakumeak eta pandemia, eta egin dezala bide luze hori, eta jarrai dezazuela zuek artearen bitartez. Gure mundutxo zerbait aldatu nahian, naiz eta, bueno, beti ere ez den errexegi izango. Bueno, mila esker, gu badakizue artibista gara, bueno... Jarraitu artibismo horretan. Bai. Bueno, mila esker. Plazer bat Miren eta esandakoa besarkada bat, hemendik enpoderarteko kide guztiei, hortxe erakusketan gaur energia berezi horrekin gozatzen aritu zareten guztioi, eta jarraitu borroko horretan. Horixe, venga. Izan ondo, adio. Arratsaleko 5:06, bai, gaur berandu abiatu gara, eta presaka eta korrika gabiltza, baina geratu gurekin oraindik gauza asko dozkagulako kontatzeko, eta ia ordu bete aurretik, zuekin hainbat gai elkarbanatzen jarraitzeko. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Korrikak eta naiz irratiak eginiko akordioari esker, 22. korrikako petoa naiz irratiaren bidez eskuratu ahal izango duzu modu azkar eta erraz batean. Sartu naiz irratiko webgunean eta egin klik bertan topatuko duzun banerrean. Laguntza 5 euro. Dirua korrikarentzat izango da osorik. Naizeko arpideduna bazara, eskatu zure petoa martxoaren 9 jasotako e-mailaren bidez. Naiz irratia, entzun, hitz egin. Keep calm and bigarren kafea. Zergatik lan egin kooperatiba batean?
galdera hori erantzun behar dute aurten Euspot lehiaketan parte hartu nahi dutenek. Baina ezin da norberak nahi duen moduan erantzun. 30 segundoko iragarki baten bidez egin behar da. Lehiaketak 11. ekitaldia da aurtengoa eta sari ederrak lortzeko aukera ere eskaintzen du. Mondragon Unibertsitatea, Aretxabaletako udala, Arteman Komunikazioa eta Arizmendi ikastola daude proiektu honen antolakuntzan. Eta parte hartu nahi dutenek, maiatzaren 19 baino lehen bidali beharko dituzte lanak. Aurten, Euskadiko kooperatiben goren kontseilua du babesle lehiaketak eta Euspot lehiaketaren eta lehiaketaren gaia diren kooperatiben inguruan hitz egiteko bigarren kafera gonbidatu dugu Euspot lehiaketako antolakuntzako kide den Gorka Zubizarreta Lasaga. Arratsaldeon eta ongi etorri Gorka. Kaixo, arratsaldeon manoi. Ara? Joine, hoi akaso nere arazo izango da eta. Bai, gaur dena kontra jarri zaigu eta baina arratsaldeon Gorka eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Bueno, Gorka, aipatu dugu, maiatzaren 19 bitartean, izango dutela Euspot lehiaketan parte hartu nahi dutenek gehienez 30 segundoko iropena izango duten bideoiek bidaltzeko aukera. Orain gutxi jarri duzue bideoak jasotzeko, zabaldu duzue bideoak jasotzeko epea, oraingoz inor animatu alda edo jende oraindik ere buruari bueltakariko da? Ondikan ez dugu jaso, ondikan askartxo izango da. Endala hilabete bat aurkeztu gauen lehiaketa, ondikan 2 hilabete gelditzen die espota jasotzeko, orduan ondikan ez dugu lani jaso ez. Akaso, baten bat, galdera entzundariko da ez, nondik heldu, galderari nola erantzu, nola planteatu 30 segunduko bideo hori, zuri zuzen egingo dizugu galdera. Zergatik lan egin kooperatiba batean? Bueno, a ber, nik uste da arrazoi asko dauzela, egisa da guk urtero gaia aldatzen dugu, Euspotek urtero gai desberdin badauko, eta urten kooperatibismoaren gaia landu nahi izan dugu, batez be, gero, gazteekin be, gai hori jorratzeko, bai eskoletan, eta hortik kanpo be bai, ezta? Orduan, karo, gu, kasu hontan, Aretxabaletan gauz, ni arrasatekoa naz, kooperatibismoa bizi izan dugu txikitatik, ezta? Eta ez esango zut, ez? Gu, adibidez, Arteman komunikazioa gauz Aretxabaletan kooperatiba bagare bai, orduan, ze arrazoi, adibidez, aberastasuna banatzeko, askoz be modu orekatuan iten dalako. Erabakiak hartzeko orduan, langile bakoitzak bere botoa daukolako. Soldatak nik uste duinagoak dieselako beste kooperatiba ez dien leku askotan baino. Orduan, arrazoiak asko izen lehike, bakoitzan dako desberdinak, baina nik uste dut arrazoi asko dauzela, kooperatiba ez dien beste enpresa batzukin desberdintzen dituenak. Gorka, gazteak aipatu dituzu, gazteekin eskoletan eta lantzen duzuela gero Euspoteko gai izaten den urten kooperatiben gai hau. Ez dakit, bideoen bidez gazteengana hurbiltzea errazagoa da, esan nahi dut, gaia gazteengana hurbiltzeko nolabait ere kanal egokia da lehiaketarako bideoak planteatzea? Bai, Euspot sortu zanean, pixkat hortik sortu zan, ez da, ikusten ginen hainbat gai lantzeko modu oso eraginkorra zala Spoten bitartez eta, bideoko izpen bitartez lantzia, eta bestalde batetik ikusten ginen ikusentzunezko arloan, euskararen arloan zagoela gabezia handi bat, ez? Bukaran, Euspot junigare 11 urte atzera, basauen gabezia handi bat hor, euskal produkzioetan, batez be euskal arloan, eta ez bakarrik sorkuntzan, baita kontsumoituretan be bai. Orduan, Euspot etorri zan pixkat horri erantzutera, eta uste dugu, bideo sorkuntzak eta gaur egungo kontsumora, euskera gerturatzeko badala bide bat, edo, aletxo bat bentzat. Gero aipatuko dugu, 2012tik hona Euspot lehiaketak landu izan dituen gai ezberdinak, baina ez dakit Gorka, bideo egiten dutenentzat galdera erantzute hutsa nahikoa da, edo jendea konbentzitu egin behar da? Konbentzitu egin behar da. Espot bate konbentzitu egin behar da, hor ez dago erdibiderik. Parte hartzeko buruan bueltaka da bien edo zeinei izango notzan ez hartzeko prisarik eta ideia hon bat lantzeko.
Ze spot bat bukan ideia bada, 30 segundotik berako iragarki batek, ideia oso garbi bat auki bidau, gero teknikoki egisa da, bueno, bere moduak zaindu behar diela eta bere prozesuak, ezta? Eta mesua bai zuzena izen bidala, baina nik uste dut spot bat dala ideia bat. Eta hartzeko lasai, 2 hilabete gelditzen dira, aste santu hau eta artean dauz, eta jarteko hor labia berotzen poliki-poliki. Akaso Gorka, lehiaketa honetan parte hartzeko ideia duten artean, burosterik gehien eragingo duenetako zerbait izango da, zerbaitetaz konbentzitu behar hori 30 segundu justuan, hau da, oso mezu zuzena izan behar du konbentzitu izateko. Bai, bukaeran oinarrietan holandako jarrita, ezta? Eta ez da 30 segundo da, gehienez 30 segundo. Orduan, inork sorkuntzarako atiak zabalik izten gau, nahi badau 10 segundoko spot bat be, aukera bada. Horrek ematen dago aukera, gaur egun dauen bideo, kontsumo ohitura horiek ez, 10 segundoko iragarki bat, 15, 20, 30 da gehienezkoa, estandar bat izan dana ez, 30, baina egisa da gaur egun sare sozialekin eta iragarki asko 20 segundotik berakoak behizaten diela, orduan, guk kontsumo ohitura horiei pizkat atia irekitze aldera, zabalik izten dugu 30 segundo gehienez. Baina 5 segundutan ere gauza asko kontatu daitezke Gorka. Hori da, larrei, bai, egisa da 5 segundotan gauza asko esan lekela. Gero eta gehiago gertatzen da, ez? Publizitateak 5 segunduko beharra sortzen duela kaso, spot batek bideo bat ikusi aurretik, eduki bat konsumitu aurretik, eta ondoren aurrera egin dezakezula. Esan nahi duzu interneten eta salto egin aurretik. Salto egin aurretik eta 5 segundu beharrezkoak dira. Askotan estatistikek diote, gehien ikusten direnak, lehenengo 5 segundu horiek direla. Eta lehenengo 5 segundu horiek gainera, heltzen mazaituzte, gertatzen dela, etxingo dut, 20 segunduak bete arte edo, ze spot hau interesgarria da, ez? Beraz, badira hor, ez? 5 segundukoen legea pixkanaka ari da, behintzate internet giroan inposatzen, eta hor asko da jokoan dagoeneko. Bai, hori da. Lehenengo segunduak arrapauen bidaue bat. Arrapau, eta sortu behar daue kuriosidade hori linea horri jarraitzeko, ez bukaera arte. Orduan, bai, horre errezo daukotzu. Lehenengo 5 segunduak spot baten die oso garrantzitsuak. Gorka, ze perfiletako jendeak hartzen du parte normalean spot lehiaketan esan edut ikusentzutekoen munduan dabilen jendea da, aurten kooperatiben gaia lantzen denez, kooperatiben inguruko jendea da, aurreko urteetan nabaritu duzu hori, lantzen den gaiaren inguruko jendeak ere hartzen duela parte? Bueno, parte hartzaileen perfila normalian izaten da jende gaztia. Esango nauke gehiengo nagusi bat izaten da 15 eta 25 urte arte hortan gutxi gora bera. Hor alde batetik dau, eskoletan eta landu iten dalako bai, urtean urteko gaiak ematen dau lanketarako bide, eta horrek ematen dau gero parte hartzean ben, abaritzen dela eskola pilo batetik, Euskal Herri osotik jasotzen ditugula spot pilo bat, eta gero badau beste perfil bat, dala profesionalaua, nun esan geike 25, 30 urtetik gora, ja gehiago freelanceak, edo inkluso komunikazio agentziak, aurkezten dien, beste maila bateko spotekin, ezta? Baina hor nagusiki dauz 2 bloke, baina gehien bat jende gaztea da parte hartzen handixena. Eta aipatu dugu aurtengoa ja da 11. Ekitaldia izango dela, Inigo berak ere aipatu du, orain gaur egun oso modan dagoela, ez? Lehendabiziko segundutik engantxatu behar hori. 2012 ona, baliabide teknologikoak ere, nik uste dut guztion eskura gehiago zabaldu direla, pentsatzen dut hori ere nabarituko zela, ezta? Jasotzen diren lanen artean, hasieran agian gutxiago izango ziren kalitate altuko bideoak, eta orain gaur egun agian jendearentzat errazagoa da, kalitateko bideoak egiteko baliabideak eskura izatea. Bai. Jode, 11. edizioan, garbi ikusten da urtetik urtera, kalitatean zelako askundea gondan. Bai kalitatean eta egin berdinean kantitatean, bai, urtetik urtera gondan askundea, ez? Egisa da, oin edozein mugikorrekin grabauzeikela kalidade oso altuan eta editau eta sortu bideo bat oso txukuna.
sartu barik olako programa profesionaletan eta guzti hori, ez? Orduan, bai, nik uste dut pixka demokratizau indala, eta orduan, edo zeinek inleikela kalidadeko produktu on bat. Esan dugu, aurrez aipatu dugu, gai ezberdinak landu izan direla aurreko ekitaldietan, pixka bat errepasatzen hasita, esan liteke, jarduera ezberdinak euskararekin ere lotu izan dituzuela, merkataritza eta euskara, sare sozialak eta euskara, pintxopotea eta euskara, elkarbizitza orekatua, turismoa, aniztasuna, irudi digitala eta beste hainbat jorratu izan dituzue. Gorka, gaiak aukeratzerako orduan, badu bere garrantzia gai hori eskoletan lantzeko moduko izateak? Bai, zuzenian. Harreman oso zuzena dauko erabakitzerako orduan. Egisa da, iaz adibidez nekazaritzatik bizi nahi dugu, izan zen, eta hor, lehengo sektoreko hainbat erakunde eta elkarte implikau zen pilo bat euspoten zabalkundian, aurten kooperatibismoara jo dugunean, adibidez kooperatibak laguntzen da bitzazko euspoten zabalkundian. Egisa da, segun eta ze gaidan, iristen garela realidade desberdin batera, ez? Baina zuzenian dauko harremana, ikastoletan lantzia nahi dugun garrantzi horrekin. Osea, guk garbi ikusten dugu, aurkezten dugun momentutik aurrera, azten gara formazio saioak ematen, adibidez, hasi gara formazio saioak ematen, eta joaten gara eskolaz eskola, eta hor lantzen duguna da bai gaia, eta bai euspoteko oinarriak eta hau eta beste, ez? Orduan, gaiak zuzenian dauko garrantzia gazteen interes guneekin. Egia da, aurten, interesgarri igual ez da izango jende gaztearentzako kooperatibismoaren gaia jende askontzako ez ezaguna dalako. Edo batzuk, inkluso lehenko sektorearekin igual relazionetan dago gehiago edo. Baina guztot hor badauela eziketa bat bideratu behar dana, diseinu honetan formakuntzagatekin dugu bai, kooperatibismoa gerturatzia gazteei, zer dan erakutzi, ze alde honak, inkluso ze alde txarra gauki aldauen, esan dut bakoitzak horretarako ditu bere konklusioak, baina hezkuntza arlotik jo dugu aurten gehiago. Eta ziurrenik gazte horientzak ere gauza deskubritzeko bidea ere izango da. Bai. Gabiz, ja hasi gara eta ikusten gabiz, ez ezaguna dala. Osea, guk adibidez gure baiaran arrasate Debagoienan bizi duguna oso gertutik, beste realidade batzutan ez dala ezaguna, eta gazteen gana zoizela kooperatibismoari buruz hitz egiten, eta begiratzotzu horpegi batekin ez dutzula, zei buruz zatoz berba egiten. Zer da hori, ez? Eta igual hitz egin behar dutezu beste antzerako hitz batzurekin. Baina kooperatibismoa bera, asko galtzen diez, ez? Orduan, bai uste dugu aurten, politxa da proiektua, politxa da daukogun aukera iristeko publiko berri hoietara, eta beste balore batzuk, eta erakutsi, zer dauen eraketa modu horren atzian, ez? Aurtengo lehiaketaren babeslea Euskadiko kooperatiben goren kontseilua da, elkarlanean ari zarete, 12. ekitaldi honetan. Abenduaren 31ko datuen arabera, kooperatiben goren kontseiluak 3.500 kooperatiba biltzen ditu. Gaur egun, Gorka, ze argazki, kooperatibismoaren inguruko ze argazki egingo zenuke Euskal Herrian? Jode, nik uste dut Euskal Herrian daukola oso argazki potentea kooperatibismoak, ez? Ez dakit guk adibidez hemen bintzat gure baian eta inguruan, dau ezagutza mailan kooperatibismoak dauka Mondragon Unibertsitate bat, esango nauke adibidez, banaketa arloak badauka eroski moduko supermerkatu handi bat dela kooperatiba bat bai, ezta? Finantzio arloan esango nagoen adibidez laboral kutxa moduko banko handi bat, ez? Dala kooperatiba bat. Eta gero zer esanik, industria arloan, ez? Mondragon korporazioan barruan dauzen enpresa guztiak, ez? Nik uste dut argazkia oso potentea dela, eta hau da Mondragon korporazioaren inguruan, igual guk Aretxabaletatik daukogulako gertukoa, ez? Baina nik uste dut Euskal Herrian oso potentea dela. Ondala gutxi egotorri zan bisitan Arantzazula bera egon zala Kataluniako konsejero bat, ez? Eta, hitz egiten zauen Euskal Herriko kooperatibismoari buruz, eredugarritzat bezala, ez? Eta orduan, nik uste dut argazkia oso potentea dela.
Bezperi gabe, ikusi liteke zuk esan dagoen arabera, osasuntxu dagoela. Gorka, lehiaketa aipatu dugun unean, sariak aipatu beharko dira, ezta? Eta Euspot lehiaketa honen sarien inguruan pixka begiratzen arituta, sari ugari eskaintzen dituzu ikusi dugu. Hori da, saritan 3.000 eurotik gora eskaintzen dugu Spotek, sari nagusia eta potenteena 1.000 euroko sari bada, eta gero daukogu publikoaren saria, dala ja lan guztia jasotzen ditugunean, jartzen ditugu bozkatzeko moduan webgunean, ikusgai, eta boto gehien jasotzen dagoen Spotak 500 euroko sari bat jasotzen dau. Gero daukogu 18 urtetik berakoen saria diela 300 euro, gero musika 500 euro parkatu, gero musika sinkronizazionaren saria di 300 euro, eta gero daukogu beste bi sari gehigarri, antolakuntza taldian dauzen enean, Mondragon Unibertsitateak ematen dau beraien ikasle honenaren saria, eta Arizmendi ikastolak ematen dau bai, Arizmendiko ikaslerik honenaren saria. Bueno, beraz parte hartzaileek, sari ezberdina lortzeko aukera dute, arreta ditu dina izan da, jau pixkat ideogintzara teknikoan edo sartuta, musikaren sinkronizazioaren saria, ezta? Balen aipatzen genuena, bideo laburrak, erritmoa, guzti hartu behar dela kontuan. Bai, horre bukaran daukogu babesle bezala Music Library, musika agentzia, eta pixkat euren laguntzarekin eta lantzen dugu musika sinkronizazioaren gaia, eta horri izaten da, zeinek daukon, musikaren lanketa landuena, lanketa politxena, esan nahi dut, bai ritmo aldetik, irudi eta musika nork hobetuen eskontzen dagoen, ez? Orduan, sari hori izaten da, epaimaiantzako igual saiena izaten da, baina politxa da, bai, epaimaiantzako ariketa hori, tia, ezta? Gorka, nik uste lehiaketaren nondik norakoak azalduta utzi ditugula, berriz ere gogoratuko dugu, maiatzaren 19 izango dela, Euspot lehiaketan parte hartu nahi dutenek beraien lanak bidaltzeko azken eguna, lehiaketaren inguruko informazio guztia Euspoten webunean bilatu lezake parte hartu nahi duenak, bai oinarriak, parte hartzeko baldintzak eta guzti hori, eta zuri eskerrak eman gaurkoan gurean izateagatik, eta ea lehiaketan zehar bideo asko jasotzen dituzuen. Bale, eskerrik asko guk animau hemendik Euskal Herri guztira, Spotak bidaltzera, jaso ditugu, daukogu hor erronka bat dala iparraldetik ia lanema jasotzen dugun, Nafarroatik jaso ditugu lan pilo bat, Tuteratik jaso ditugu lan pilo bat, orduan, Euskal Herri osotin editugu jaso lanak, animatzia, Euskal Gazteria guztia, denbora da ondikan, eta gu ate zabalik egongo gaela euren lana jasotzeko. Hemendik gure deialdia, barkatu, Lapurditik, Nafarroatik eta Zuberoatik entzuten gaituztenei, Marko, esaterako badakite normalean entzuten izaten dugula, saltxatu pixkatu horri inguruan, eta jarri martxan gure entzuleen artean, bideo gintza eta spot gintzau. Gorka Zubizarreta, mila esker, esan dako, harmanetan izango gara, eta izan dezazuela, sorterik onena. Bale, eskerrik asko zuei. Izan ondo, aio. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez du nahi, eta nahi ez duenean ez dago beste misteriorik. Arratsaleko 5:27 minutu, aurrera egingo dugu, baldin eta, gaur gure teknologia arazoek ahalbidetzen diguten. Horentxe lortuko dugu. Zenbat lotxa, zenbat min, hitz deslai. Dijunak da ez dijunak esan nahi. Ezinak batzuk... Arkakuxo ez da saioa entzuten ari. Barkatu? Etorri da txata aztoratzera, baina zer batik eza entzuten ari?
Arkakuso, zigortu egingo zaitugu. Bai, Arkakuxo, astoratzera hemen Jon Liz dezentratu duzu, hasi da hemen batera eta bestera, eta aizue, gauzat esan behar dizugu, Arkakuxo, badakit azkeneko zozketan Rafa Ruedaren kontzerturako sarrerak Jon Lizek irabazi zituenean pixkate pikatu egin zinela, badakigu, ala transmititu zen igulako, baina beste bi kontzertu puxkaretarako sarrerak dauzkagu, zozkatzeko moduan, eta kontua da zozketa dodenean beti, batoz, bi zozketa, Arkakuxo, bi zozketa, entzuten ari zarete Maite Larburu. Ostegunean Kafe Antzokien izango da Bilbon, eta Laster entzungo dugu Vicente Martínez ere ostiralean Donostian izango da, hain zuzen ere Imanol Arzabal kulturetxean, Lugaritzen. Orduak buruan izango ditugu jurik, gure saretako historiak hortxe dauzkagu. Bai, Maite Larburu 8:00 ostegunean Kafe Antzokian, eta Vicente 7:00 Imanol Arzabal kulturetxean. Bientzako sarrerak dauzkagu eta galderak ere botako dizkizuegu oraintxe. Telegram bitartez eta WhatsApp bitartez idazteko aukera baduzue, 688-554 telefonoara edo gure Instagram kontuan sartu eta bertan storytxotan bilatu. Maite Larbururentzako galdera onako xea da, Goiuri. Zer jotzen du Carlos Tarontxerek Maiterekin? Eta aukerak onakoak dira. A. Saxofoia. B. Klarinete baxua. Eta hirugarren aukera kontrabaxua. Mesedez klarinete baxua berriro. Bueno, espero du Carlosek ez dakit zer jotzen duen, baino hori baino beto egitea. Nik gauzak asko gertzen ez zaizkit, ostegunan nahiko nuke joan Larburu ikustera, baina, ja. Hortxe aukerak. Badakizue, gure sareetan erantzun, baino, mesedez, atzo aipatuko nuen bezala, galdera erantzuteaz gain, bidali mezu bat sarrerak hitza jarrita, eta horrela benetan jakingo dugu kontzertura joan nahi duzula, eta joateko aukera duzula, ze batzutan gertatzen da, gero ezin duzuela joan, eta horrela ibiltzen gara. Beraz, mesedez, bidali sarrerak hitza, galdera erantzuten duzunean. Eta beste galdera daukagu, ze Bilbora joan nahi ez duzuenok eta ostiralerako plana Donostian nahi duzuen ontzako, Vicente Martínezen kontzerturako sarrera bina daukagu ere, eta hementxe kantonen izenburua ez dizuegu esango, ze bestela galdera erantzungo kenukeen, ezaguna zaizuen kantua. Eta galdera da, zein talderen abestiekin ondu du Vicentek diskoa. Lehenengo aukera, Igelaren banda. Bigarrena, Oskorri. Hemen inigo ez duzu efekturik horrela talde bakoitzeko abesti bat. Igelaren bandan kontrabaxuan esango nuke dagoela aingeru ez da? Eta bersio jazerbak egiten dituzte euskal kantuen gainean. Oskorri? Oskorriren kasuan, Xabi Zeberio biolinarekin. Eta Ruper Ordorika. Inorketzi donesan. Izango zan, ez da? Izan daiteke? Wow. Hemen Igelaren banda crack mesedez. Jon Liz. Hori galdera, zein talderen abestekin ondu du Vicentek diskoa, Igelaren banda, Oskorri edo Ruper Ordorika erantzun, eta bidali sarrerak hitza, eta bi sarrera bikoitz lortu ditzakezu, Horixe, sarrerak eskaintzeko eta mateko desiratzen ari gara. Ostegunerako Maite Larbururako eta Maite Larbururen kontzerturako. Eta ostiralerako Vicente Martínezen kontzerturako. Sartu gure Instagramen eta bertan erantzun edo entzun duzuen honekin, erantzun galderak gure Telegram edota WhatsApp konduetan. Bide batez, egunen batean itzien barko dugu eta kaso Jon Lizi gai hau interesgarria egiten zaio eta berak azaldu nahi dugu. Orain, punta-puntan dagoela Ukrainian gatazka dela eta Signal izeneko komunikazio bidea, Telegrameko komunikazioa ez delako sinesgarria egia izaten ari, edo hori diote behintzat batzuk. Beraz, honen inguruan ere, akaso hartu behar dugu tarte hitz egiteko. Jon Liz, orain ez entzunarenak egin,
diot hau, behin bronka bota zigulako, WhatsAppa genulako eta Telegrama, ez? Egia da, bera da Telegram aditua. Momentuan bertan sortu genuen Telegram kontua. Egia Bueno, da. Telegram kontua, Telegrama martxan jarri genuen. Jon Lizengatik, beraz. Intzat pulentua. Arratsaldeko 5:23 minutu eta gu aurrera goaz azken txampan murgiltzera eta azken txampa hontan murgiltzeko musika ere izango dugu. Bide lagun, baina ez edo nola ulertuta. Keep calm and bigarren kafea. No me compares, no me llegan a los abdominales. Una como yo cada siglo, ¿sabes? Aunque esté feo decir la cara, el que lo vale y el que no al fuego. Tú quieres candela, yo tengo mechero. Cuando quieras millones me llamas, te espero acuñando monedas en la cama, peinándome el pelo. Gaur, martxoak 8 da. Irratsaioa amaitu eta kalera aterako gara manifestazioetara joateko. Asko daukagu aldarrikatzeko. Emakume asko kartelekin joango dira elkarretaratze horietara, eta kartel askotan urtero gertatzen den bezala Gata Katanaren esaldiak irakurriko ditugu. 5 urte dira Ana Isabel García Llorente Gata Katana hiltzela. Gatazka sozialei musika jartzea gustatzen zitzaion. Erreferente bihurtu zen bere testu eta adierazpen iraultzaile eta feministengatik. Orain, adierazpen horiekin sare sozialak betetzen ditugu. Emakumeen eguneko manifestazioetako kartelak marrazten ditugu eta kaleetako paretak margotzen ditugu. Lo llevo cogido de 10 y manos. Estoy a puntico de hacer lo que nunca pensé. En que llegue ese 4 nos vamos. 25 urte zituela hiltzen. Gaur, 30 urte edukiko lituzke, eta ziur nago adin horri eskainitako hainbat poema edo barra idatziko lituzkela. Gazte mantentzea, amatasunaren presioa, beti bere gorputzaren jabe, beti bere ideien jabe. Nire askatasuna ez da sartzen ez da zilarrezko kaioletan ere, ez dut autoritaterik ezagutzen nire gorputzaz araindi, esaten zuen. Esaldi hauek aipatu ditzakegu, zorionez 2016an La Escala de Mos poema liburua egin baitzuen. Eta hil ostean, bere familiak berriro kaleratu zuen liburua bi poema argitaratu gabeekin. Hil zenean, Gata Katana bere lehenengo diskoaren grabazioan murgilduta zegoen, David Unison ekoizlarekin eta Silvia Bianchi arte zuzendariarekin batera. Bertan, rap tradizionalei desafio egiten zien bere ahots pertsonalarekin eta flamenko giroko bertsoekin, klixeak apurtuz eta feminismoa aldarrikatuz. Banzai, bataiara joan aurreko oihua eta geroko oihua bezala izango litzateke, dena askatu eta lasai geratu. Horixe esan zuen elkarrizketa batean hil baino lehentxeago. Banzai, bere albuma hil ondoren argitaratu zen. Familian eta berarekin lan egiten zutenen ahaleginari esker indarrak batu baitzituzten errealitate bihurtu zedin. Duela hilabete batzuk, Anderson .Paak rap abeslariak bere tatuaje berria erakutsi zuen, esalditxo bat zuena. Honela dio, joaten naizenean, mesedez, ez kaleratu hil osteko diskorik edo abestirik nire izenpean. Horiek demoak besterik ez ziren, ez publikoak entzutekoak. Lana del Rey abeslariak tatuajearen argazkia partekatu zuen sareetan eta bere testamentuan horixe bera idatzita utzi duela azaldu zuen. Beraz, ikusten dugu artista batzuk horren aurka daudela eta alare hilosteko disko asko ditugu gure apaletan edo Spotifyeko playlistetan. Eta zergatik da hori? Nik uste dute erraza dela azaltzeko.
Jendeak dirua maite du, alde batetik, eta bestetik kultura mainstreamak batzuetan konfiantza krisia duela dirudi. Gauza berrien beldurra. Jendeak ezer berria entzuteko edo ikustera eramateko oizua. Berreginen urrezko urteak bizi ditugu. Pasaden astean estreinatu zuten Death on the Nile pelikula, baina 78ko bertsioa bazegoen. Gaurko egunez estreinatu zuten King Kong filma lehen aldiz, 1993an, eta gerora hainbatetan egin dute berriro. Ba musikarekin antzeko zerbait. Artista berriak deskubritu ordez, disketxe askok nahiago dute ezagunak direnen musika birziklatzea. Willing to play my part, living the painful memories, loving with all my heart, made in heaven, made in heaven. It was all meant to be, yeah, made in heaven, made in heaven. That's why they say. 1981ko hasieran Freddie Mercuryk bere gaixotasunaren larritasunaren berri izan zuenean hainbat abestien ahots-zatiak konpultsiboki grabatu zituen. Asmoa album berri baterako material nahikoa uztea zen, baina azkenean aurreko grabazioak, gainerako taldekideen konposizioak eta Freddyren bakarkako abestiak erabili behar izan zituzten diskoa osatzeko. Gainera, Mercuryk amaitu gabe utzitako kantuak osatu behar zituzten noski, azkenean emaitza nahiko txukuna izan zen eta albuma erresuma batuko eta Europako beste herrialde batzuetako lehenengo postura iritsi zen. And we laugh like soft, mad children, smug in the woolly cotton brains of infancy. The Doors taldeak An American Prayer izeneko diskoa argitaratu zuen 1978an. Hau izan zen taldearen azken lana. Jim Morrison abeslaria 1971an hiltzen, baina 1970an hainbat poema grabatuta utzi zituen eta oinarriaren gainean osatu zuten diskoa gainontzeko taldekidek Morrison hilostean. Letrak erdi autobiografikoak dira eta aldeko zein kontrako esango dugu kritika jasoarren salmenta oso onak izan zituen platinozko disko bat lortzeraino. Come with us. Everything is broken up in dances. Kurt Cobain hil eta gutxira argitaratu zen Nirvanaren MTV Unplugged in New York. Cobaini merezitako agurra emateko modua izan zen diskura askoren ustez. Horrez gain, Cobainek amaitu gabe utzi zituen hainbat demo eta abesti ere argitaratu izan dira, bera hil ostean tartean, You Know You Are Right. You won't be afraid of fear. Nothing was put into this, and always knew it would come to this. Things have never been so swell. I have never felt them well. John Lennonek hil aurretik grabatuta utzi zituen Woman eta Watching the Wheels abestiak, naiz eta bera hil ostean argitaratu. Gauza bera gertatu zen Nobody Told Me abesti arrakastatxoa abiltzen zuen Milk and Honey diskoarekin ere. Bitxikeria modura, bizirik geratzen ziren Beatles taldeko gainontzeko kidek Lennonek utzitako pista bat hartu zuten abia puntu modura Free as a Bird eta Real Love abestiak grabatzeko. They're starting back in China, so finish what you got. Joy Division taldearekin Closer disko atera baino 2 hilabete lehenago bere buruaz beste egin zuen Ian Curtisek, zuen depresioari eta jasaten zituen epilepsia atakei buelta eman ezin da. Disko horrekin batera argitaratu zen Love Will Tear Us Apart singleak ere sekulako arrakasta izan zuen eta Curtisen heriotzak biderkatu egin zuen lan horien oihartzuna. Zurrumurru asko daude Tupac Shakurren inguruan. 1986ko iraiaren 7an hil zuten Las Vegasen eta hil eta gero bere izenean 10 disko argitaratu zituzten 13 urteko epean. Azkena 2019an. Ekoizle ezberdinek nahastutako diskoak izan ziren eta ordura arte inon argitaratu gabeko abestiekin. Zurrumurruak genion batek baino gehiagok zalantzan jarri izan duelako Shakur benetan hilda ote dagoen. Got stressed to YA and hit the hood swole. Remember when you had it Jimmy curled
might learn. On the block with your Glock, tripping off Sherm. Collect calls to the tilt, saying how you changed. Oh, you a Muslim now, no more dope game. Heard you might be coming home, just got bail. Biggie Smalls, Life After Death, bizitza eriotza eta gero izeneko diskoa argitaratu baino, 16 egun lehenago hiltzen 1987an. Eta horregatik zabaldu izan da, azertze torkion ote zekienaren inguruko zurrumurrua. Lan horrez gain, Born Again eta Duet The Final Chapter izenekoak ere argitaratu ziren. Azken horretan, hainbat artistak hartu zuen parte bere abestiak moldatuz. Since days are under rules, never lose, never choose to. Bruise, cruise, who? Do something to us. Talk, go through us. Girls want to us, wanna do us, screw us, who us? Yeah, Papa and Pump. Close like Starsky and Hutch, stick to clutch. Yeah, I squeeze 3 at your cherry M3, bang every MC easily. Take that. Recently, niggas frontin' ain't saying. Amy Winehouse hil eta 4 hilabetera bidean galduta geratu ziren grabazio batzuk eta pare bat single argitaratu zituzten. Dirudienez, Winehousek ez zuen beste batzuk bezain beste material utzi grabatuta edo grabatzeko prest eta horren bestean ez da espero Winehouseen lan gehiago argitaratzea. 2011an hiltzen Londresen 27 urte zituela. Adin horretan hildakoen klubean sartu zen. Gaur hemen aipatu ditugun Jim Morrison eta Kurt Cobain bezalako edota baita Janis Joplin bezalako edo Jimi Hendrixen mailako musikariekin batera. Amy Winehousek material gutxi utzi bazuen, txanporanen beste aldean Karen Carpenter aurki dezakegu. Grabatu eta argitaratu gabe utzi zituen abesti guztiekin 4 disko argitaratu zituzten. 1983an hiltzen Carpenter. Bere anaia Richardekin The Carpenters bikoan aritu zen lehenik, ondoren bere bakarkako ibilbidea prestatzen hasteko. 32 urterekin hiltzen eta bera hil eta gero ikusi zuen argia bere sorkuntzaren zati handi batek. About the times we spent in love without a care, and wishing you were there. So darling, if you should feel you're lonely tonight and you need someone next to you to hold you tight, just call me and I'll be there by your side, 'cause we can put that feeling back inside us if we try. Horixe, alde batean daukagu Anderson .Paak, berak Julenek aipatu duen bezala, bere gorputzean idatzita utzi du mesedez, bera hilostean, bere abestiekin edo zirriborroekin ez egiteko diskorik, eta txanporaren beste aldean, aipatu ditugun artista guzti hauek, hala ere ez dakigu artista hauen iritzia zein den, ez dakigu Amy Winehouse ados dagoen bera hilostean, bere abestiekin, bere ingurukoek tekina eta atzarekin ados dagoen, ez dakigu, ezin dugu jakin. Zuei, ze iruditzen zaizue? Ze, esan dezakegu, hau genero bat dela bere baitan, adibide batzuk aipatu ditugu, baina askoz gehiago da, Hasi egite jarraituko dianik. Ez, bazuk txamponaren beste alde aipatu duzu ez Goiuri, eta nik uste txamponak hor garrantzi handia duela, batipat, inork ez dakize pentsatuko zuten, edo zer... Barkatu baino, lotura puxka, Josiona Julenek, Xiopa! Txin, Ni motel nabilela, pentsatzen, nola, berando harrapatu jat.
Ez, besterik gabe esaten ari nintzenaren bidetik, ez, senitartekoek, edo senitartekoak diren, edo disketxeak diren, edo euskal horien artista horien eskubideak norenak diren, kasu askotan behintzat, lehendabiziko helburua edo, artista horrek utzi duenari, edo daukan horri, alik eta etekin ekonomikorik handien ateratzea da, eta horretarako, materiala bilatu, ekoizle ezberdinekin landu, mitotik ere akaso nonbait zerbait egongo da, bilatu genuen alako pista bat edo letraren bat edo hortik abiatuta, horre historia nola kontatzen duzunen araberan ikuste funtzionatu dezakeela edo ez. Bai, eta kasu aztertu beharko litzateke kasu, ez? Entzuten ari gara Gata Katana, hemen Arkaguxo jarri du. Gata Katana, bizirik zegoenan etzen behar bezala apreziatu, kriston krakazan. Egia da, oso goiz joan direnen artean, eta Gata Katanaren kasuan, oso goiz joan, eta oraindik hain ezagunetzen horretan, edo musika gintzan ere egiteko gauzak, eta uler daitekela kaso familiak gidatutako, ez? Proiektu bat. Eta ez dela, Julen dion bezala, multinazional batek dagoeneko itzelezko arrakasta lortu duen artista baten bide hori luzatu nahi hortatik egindakoa. Beraz, nik zalantzat ditut, baino iruditzen zait intimidadea handia dagoela batzutan amaitu gabeko gauza horietan, eta artistak berak erabaki ez badu, niri koste egiten zaite, gauzoek kaleratzen direla ikuste hori. Claro, aipatu duzunaren arabera, begiratu beharko egun nuke kasu bakoitza, ez? Queen aipatu dugu, Freddie Mercuryri esan ziotenean, begira gaixotasun hau daukazu, eta dirudi laizterilko zarela, bera erabaki zuen, estudian sartuko naiz, eta utziko ditut, zagizen bat abestia ja prest, baina, beste kasuetan, ez dakit, Biggie aipatu dugu, Biggie tiroketa batean hil zuten bigiketzekien hil egingo zela. Orduan, kasu horretan, berak, pentsatzen dut, ez zuela inon idatzi eta utzi ni hiltzen aizenean jarraitu nire abestiak argitaratzen. Beraz, niri beti arraroa egiten zait. Badakit Whitney Houstonekin ere horrelako zerbait egin zutela, eta nire lehenengo erreakzioa hasieran beti izaten da, ez dakit oso ados nagoen, baina gero egia da, bere sorkuntza lanarekin disfrutatzen jarraitzeko aukera bat izan daitekela, eta hori egiteko modu asko daude, eta esaten zutenen bezala Gata Katanaren kasuak eta Tupakenak ez du zer ikusirik. Da lehenengo diskoa eta familiak benetan aleginak egin behar izan dituena argitaratzeko, eta bestea 16 disko edo dagoeneko zenbat argitaratu dituzten bera hiltzenetik, 16 uste gehiagi izan dela baino, bai. Irukoa! Amar, ziren. Hemen gure entzuleak ere ari dira, guztiz ados inigi dio Arkakuxok. Eskerrik asko Arkakuxo. Gorkak dio, grande Queen, 70ko hamarkadako historioak, musikako eharrak, goiuri eman dantza eta janke bapa. Aipatu dugu Arkakuxok Gata Katana kriston keraka zela, Gorkak... Bai, aipatu dugu Anderson Parkek tatuatu egin duela bere gorputzean, behazkoa zen. Gizajoa, utzi nunbait idatzita, esan amai, esan norbaiti, bida mesedez nire musikarekin ez egin beste zerbait, baina gorputzean tatuatzea. Horrek esan nahi du, inor gutxirekin fidatzen dela. Bai, esango nuke. Oi, ama. Gorka kontatu dugu, puro relajo ikustea dijo, ala? Ara? Al gran kursal, dio. Eta nire jertxei berdina. Gusto nagokazu orduan, Gorka. Jonizek esan du joan behartzuela, saioa bukatzea lortzen duzuen, eta hor da biltza. Egia esan, uste du nahiko argia dirazi dugula, kasuaren arabera ezberdina dela egoera, eta interes ekonomiko berezirik ez dagoenean, eta artistaren borondatearen kontra esplizitoki ez doanean, edo behintzat susmorik ez dagoenean, nahizu, akaso eluke nahiko, garbi daukazunean, hauzan bere helburua eta goazen betetzea, edo alaxe nahi zuen, edo, ondo, hortik aurrera... Akaso gaur egun, gauzoi guztiak ere,
ez gertatu, izan diren adibide hauek guztia kontuan hartuta, ekoiztetxe, disketxe handiek artistekin, hau guzti ere negoziatuko dute, ez da? Pentsatzen dut, hau ere kontratuen parte izango dela kasu askotan. Bai, pentsatzen dut. Hala ere, nik nahiago ditut tributo abestiak. Horren inguruan ere luze hitz egin genezake, beste baterako utziko dugu, baina ez dakit, Diana Rossek Missing You abestia idatzi zion Marvin Gaye hiltzenean, Paul McCartneyk badu abesti bat John Lennoni idatzitakoa, nik uste dut hildako artista omentzeko askoz modu ederragoa dela, ez dakit inguruko norbaitek beste artista batek horrela bere bizitza omentzea, abesti bat eginez, testu bat idatziz, edo dana delakoa. Edo asko gustatzen zen baita elkartzen direnean hainbat artista hildako artistaren abestiak kantatzera. Eta hori beti polita izaten da, eta horrek ez dit ematen hainbesteko sentsazioa, ez dakit entzun eta ez dut pentsatzen, hau dirua egiteko egin dute. Hau benetan iruditzen zait, egongo da intentzio hori askoren atzean, baina iruditzen zait benetan dela, hau bizitza omentzeko egindako zerbait da. Bai, eta banda hundietan gertatzen den gauza bat ere bai, nik gogoan du Michael Jackson hiltzenean, bere dieta, ez dakit nola hileta edo kasi ospakizun bat ere bihurtu zuten. Bai, performance erraldoi hartan edo. 2009ko ekainaren 25. Begira. San Juan zutik bueltan zentozen da. Miguel? Ni. Ikusten honean, ez? Ordu aldaketarekin. San Juan zua 23ko 24 izaten da. Ez. Hor San Juan zuko parrandan zen biltzan. Ez, nahiko gaztean nintzen, barkatu esatea, 2009an. Eta Miami nengoen. Uau! Aizu, San Juan zua ipatu dugula. Baina ez du bukatu Julenek. Bai, bakatu, nik kantu bat jarriko dut, Julenek lasai buka dezan. Baina ekainako 24 etorri zaitola burura, gaurko saioa hartzen. Ez besterik gabe, egun hartan, Michael Jacksonen zuzeneko banda zena, une hartan Michael Jackson hiltzenean okorrezpanago bira bat prestatzen aderi ziren, edo horrelako zerbait zen, atera zen bere banda izango zena, zuzenean abesti batzuk jotzen ez, eta horren ikusten duzu, banda horretako kide batzuk, protagonismo gehiago hartzen dutela, artista nagusia edo falta denean, eta konturatzen zara, zelako musikariak diren, eta horixe, besterik gabe, horrelako tributu abestiak epatu dituzun bezala, horrelako omenaldietan ere, sekulako musikariak, artistarekin daudenean baino presentzia gehiagorekin ikusteko aukera ere izaten dela. Horrekin ez dut esan nahi, horrelako artistak hiltzearen alde nagoenik, horrelako musikariak ikusi izateko, Gauzak ezberdin du. Inor txiribuelta kontzeptual hori egiteko tentazu izan zezakeen, eta ondo argitu duzu. Ni abardura horrengatik. Ni enara maizeak nahiko pixu bat du gorputzonek aizeak eraman ez nazan, baina aizeak ez orduak eramango gaitu. Arratsaleko 6ak bueltan, naiz irratian zarete bigarren kafearen azken txampan eta segituan Arianeko lankidek hartuko digute lekukoa. Julen oikotxe horbe gozo, eskerrik asko eta horren arte. Zuei, nahi duzuen arte? Goiuri ez izarandia, gu bihar hemen elkar ikusiko dugu. Bai, bihar arte. Uixe, poxik. Bai. Zuez. Ni bai. Bai. Eta saio hasieran gogorarazi dizkizuegu gaur izango ziren ekitaldi guztiak martxoaren 8 bueltan, arratsaldeko 6ak zuen herrian 6 herritan ezpada 7etan izango dituzue hitzorduak eta bestela Goiurik gaur esan dizue sartu zuen herriko plataforma feministen sare sozialetan eta antzi izango dituzue hitzorduak hiriburuetan, Euskal Herria guztirik badituzue eta behintzat ala bazenuten buruan, behintzat ez ezazuela ahaztu. Bagoaz, bihar arratsaleko 4etan hemen izango gara bigarren kafean naiz irratiaren sintonian ekainako 24 bendeta laizzer helduko dira udarako gau luzeak. San Juan zuak sentinairik urruntzatu zelanetik negarraren negarrez ez dut muxuen materik tenuke inolaz orain hau esan beharrik nire luzer dugun arren ezen elkarrekin izterrak gurekin baitaude ametxen zaindari beldurrik ezten bihotzetan aitaren malkoetan memoriak azte garaietan lagun ginen besarkadetan udako gau luzetan urrun sentitzen dudan
nahirik, beroaren faltak urri. San Juan zuak senti nahirik, urrun zaituzte danetik. San Juan zuak senti nahirik, beroaren faltak urri. San Juan zuak senti nahirik, urrun zaituzte danetik. Kainako 24 gabon. Keep calm and bigarren kafea.